Berriro itzuliko banintz, nire gustoko herrira, familiaren ondoan, lasai lo egitera, oso ondo egotera, eta ondo egoteko aldarrikapenaren baserri politera, mankumen bat jatera, eta pastel bat jatera, eta mintzoak kontatzen dugun handi berean, jokoak edango eta berriro etxera bueltatuko nintzateke, oso ondo egotekoa. Berriro itzuliko banintz, nire gustoko herrira, barrutik egunsentiak lagunekin ikustera, ta ondo pasatzera, hondartzan baino ederra, ta eguzkia hartzera, ta portuan saltatzera, anaita lagunekin, oso ondo pasatzera.